Ikastolen elkarteak ikasiz proiektu abiarazi du Gipuzkoako hiru ikastetxetan. Orioko Herri Ikastolan, Donostiako Santo Tomas Lizeoan eta Oiartzungo Hortzaron. 920 gramoko ordenagailu eramangarria da ekimen honetako protagonista. Haren helburua ikasleen beharrei modu pertsonalean erantzutea da. Ikasleek norberaren erritmora egokitutako ariketak egitea. 6 eta 12 urte bitarteko aurrekin ari dira probak egiten eta emaitzak positiboak badira, datorren ikasturtean beste 12 ikastoletan jarriko dute proiektua martxan. Oraingoz, euskara, gaztelania, ingelesa, ingurunea eta matematikako klaseetan erabiltzen dituzte ordenagailu txiki horiek. Astean ordu erdiz ikasgai bakoitzean. Memorizazio eta trebatzeriketak lantzea da ikasisen helburu nagusia. Galdera zuzenak egiten zaizki ikaslei eta hiruzpalau erantzun dituzte aukeran. Orioko Herri Ikastolan izan gara gu, lehen hezkuntzako 4. eta 6. mailako klaseetan. Ikasis proiektua bertatik bertara ezagutzeko. Marisa Aranburu Orioko Herri Ikastolako irakasle eta lehen hezkuntzako koordinatzailearen hitzetan, ikasleak gustura dabiltza ordenagailuekin. Ikasleak oso motibatuta. Olako gauzen aurrean eta teknologi berrien aurrean, erakargarri izaten da beraientzat. Eske idatzio ordenadoren ibili diferentia. Bai, eske paperion idatzi berda. Eske nahi idaztea zago gustatzen da ordenadorien gero. Nahi dut ordenagailu. Eno berdin esatetu eta azteatik zaizu da gero. Uatxo galako. Uatxo. Ordenadoren errexo bezala jartzeitu, zeba, zean, liburun, ez da egit, igual errexea balin badia, handeren joak txaseite jo. Erabilpenean dago gakoa, ez da, kasu honetan da, gai bakoitzean ordurritxo bat. Horrek ez du ez asko suposatzen, txarra izango litzateke dedikazio osoa horietara egitea. Nik erabilpenean ikusten diot, bai. Hori da, neurriz erabili behar dena. Arlo mugatua da, ez da, adibidez, sorkuntza ezin duzu ikasiz batekin lan du. Euskera batean dago, hori, gramatika ikasi zen bitartez bermatu dezakezu, baina sorkuntza ipuin idazketak, irakapketa saioak eta olakoak ez ditu bermatzen. Beraz da puntuala, erabilpen puntual bat. Orduan batak beste asko kentzen. Hasiera baten pentsatzen genuen laguntza asko eskatuko zigutela guri heldu hoi. Aldiz, beraiek bakarrik nolatzen, nik uste dut, trebatuta daudela makinak ibiltzea, PlayStationak direla, Gameboyak direla. Arraz jakin izatu, dirigitu karatu batea, hor eman da emaitzak gare, emaitzak, nien aziten, papelen bezala. Nibela daude. Eta zenbat nivel dauzkazu, Zagun ze gaietan, zait, hemen 13, eta beste batetan igual, behatzea eta hola. Bala, dide, eskaizkit alen batzu, edo ondo italen batzu aurren egon berdin pasait, eza, urren gozatik eta. Eta fai hau ezkeo, zeiten du ordena horiako berriz bat eta hau, asmatu arte, bai, soinu bat eta hau, aberren da ondo. Hori ondo, eta hau gazki. Federazioan edo partaiden egilek badakite handikan lanean aitean ez gen nahi, ume bakoitzak zenbat ariketa egin dituen, ariketa horietan zenbat asmatu duen, eta guzti hori handaukat, informazio guzti hori handaukat. Geroz eta ume komodoagoa dira, esfortzua etzai bat gustatzen, eta hor duen, bueno, pues, garbi dagoena da, olako bitartekoak bilatu beharko ditugu lan. Bat, beraiek motibatzeko. Bai, arrakasta izango du, gehien bat kontatzen dugu umeak motibatzen dituela. Hau da, eta askotan hortan faiatzen dugu, ez da, irakaskuntzan garbi dagoena da, teknologi berria sartu zaizkigunetik oso zaila egiten zaigula liburuekin edo kuadernoekin umeak motibatzea. Aldiz, holako gauzak badute alako erakargarritasuna, eta horien bitartez, bueno, bermatuko ditugu hainbat eduki.